Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon deizuela sasoiko lehen elurtea iritsi da Pirinioetara. Belagua eta Izaba inguruan udazken ontako lehen elur malutak erori ziren atzo 1400 metroko altueran jausi da gutxi gorabehera eta puntu batzuetan 10 zentimetroraino pilatu da. Pentsa, elurrak kentzeko makinak martxan jarri behar izan dituzte errepideetan metatutako elurrak kentzeko. Eta kazetariren bat ikusi dute urteko lehenengo elur konexioa egiten kotxagoa. Ba, hotzari aurre egiteko, txokolate bero-beroa edango dugu. Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte, mendietako paretak elurretan kantari dabiltzan. Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Ba, entzun. Zuen ametxetan, elurra bezalako fenomeno atmosferikoak agertzen direnean, positibismoarekin, garbitasunarekin eta datozen aldaketekin zerikusia omen du. Hau da, elur malutekin ametxe egiten baduzu, litekeena da amodio edo lan harreman bat hastea. Baina, elurra duen mendi batean eskiatzen ari zarela amesten baduzu, emozio eta sentimendu sakonak saiesteko duzun beharra adierazten ari omen da. Ez zaizu gustatzen, pertsona batzuen aurrean zaren bezala agertzea. Ahultzat joko zaituzten beldur zarelako. Ara, zer dau, bigarren kafeko zerbitzu berria, ametxen esanaiak argitzen oso freudiano esatu zarere gaur, ez da? Izan ere, gaurko egunez, Sigmund Freud neurologoak ametxen interpretazioa bere lanik ezagunenetarikoa argitaratu zuen Alemanian. Bertan, Freudek planteatzen du ametxak desioen gauzatze aluzinatzailea direla, eta ondorioz, inkontzientera iristeko bide privilegiatua, simbolo garrantzitsuenen interpretazio metodo erabiliz. Zure ametxen eraiste neurtuari ekitea zuk horren beste denboran eta Bere ustez, ametsak interpretatzeko 4 galdera egin behar dira. Lehenengoa, zer agertzen zen ametxean? 2, zer egin behar nion aurre? 3, nola amaitu da gatazka? Eta azkenik, nola sentitzen naiz ametsaren ostean? Freudek gutxienez 8 aldiz berrikusi zuen liburua eta 3. edizioan ametsen simbolismoa hitzez hitz jorratzen zuen atal zabal bat gehitu zuen. Psikoanalista asko ez daude atal honekin batera ados, ametsen interpretazio ura sexu, zakil eta abarren simboloen bilaketara murritzen baita. Zenbat arazo zituen gizon honek sexuarekin, ez da? Dena zen sexua berarentzat. Epa! Baina gauza interesgarriak ere esaten zituen, Adibidez, UNESCOk bere eraketan Freuden kulturaren definizioa erabili zuen. Freuden ustetan, kultura, gizateria eta animaltasuna bereizten dituzten lorpen eta gizadirazpen horien guztien sorta da. Eta hortik tiraka gaurko egunez 1956an UNESCO sortu zuten kultura, hezkuntza eta zientziarako Nazio Batuen erakundea, 3 helburu nagusi dituzte: analfabetismoa desagertaraztea, kultura ondarea babestea, nazioetako kultura tradizioen sormena eta babesa sustatuz eta bideen aniztasuna sustatzea, ideien zirkulazio askea bultzatuz. UNESCOren lan ezagunena agian gizateriaren ondare izendapena da. Programa honek aparteko garrantzi kultural edo naturala duten lekuak identifikatzea, babestea eta gordetzea du helburu. Euskal Herrian baditugu UNESCok babestutako ondareak, Bizkaiko zubia adibidez, Portugalete eta Getxo lotzen dituen 1883ko burdinezko zubi esekia.
edo ekaingo aitzuloa, deban dagoen leizea da, goi paleolitokoa, ezaguna da batez ere Madelina aldikoak diren labar pinturak direla eta. Edo Altxerriko leizea, haian dagoen aitzuloa da. Oriotik kilometro batera, Beogarate mendian. Bertan dauden labar margoak goi paleolitikoak dira. Hirukotea osatzeko, Santimamineko aitzuloa UNESCOren ondarea da. Bizkaiko iparraldean dagoen leize bat da hau ere. Orain dela 13.000 urtetako margoak ditu. Eta Santimamina aipatu eta niri kanta hau datorkit burura. Santimamina, benetan egun samina, goiko zerua, gorde dezala, luzaro neure. Hauek ze sartu dira, leize zulora bestera. Esango nuke hau Juan Padala besten ari dena, eta berak ez torrela besten, baina guk audionekin zerbait arraroa egin dugu, ez dakite ze izan den, baina, bueno, haizu, horrela kartatu da. Santimamina, benetan egun samina, Goiko zeruak gorde dezala, luzaro neure harima. Gauza serioak. Bai. Done Jakue bidea izateriaren ondare izendatutakoak ondoko hauek dira, bere osotasunean. Frantziatik hasi eta Galiziaraino. Beraz, bidearekin lotura zuzena duten ondareak ere baditugu Euskal Herrian. Haien artean Baionako katedrala, Ospitalepeko Eliza, Donibane Garaziko Done Jakue atea eta Zuberoako Airue eta Nafarroa behereko izura artean dagoen 22 kilometroko erromes bidea. Done Jakue bidea egiteko gogoa piztu zaite. Ez daukat garbi Goiuri, serioari den edo brometan, baina beste zalantza bat suertatu zaite egitekotan zingo zenuke, oinez, biziletan, zaldiz? Nik? Erratza gainean, sorginak bezala, Nimbus 2000 erratzan. Harry? Harry dut. Gaurko egunez duela 20 urte estreinatu zen Harry Potter and the Philosopher's Stone, Harry Potter eta Sorginarria filma. Chris Columbusek zuzendu eta Daniel Radcliffe, Rupert Grint, Emma Watson, Richard Harris, Maggie Smith eta Alan Rickman aktoreek antzeztua. Duela 20 urte, ze zarra nahi zen. Ai, gure gaztea. Bai, a ber, zarra, baino saio egiteko prest. Gaur, Pantaias Amigas elkarteko psikologoa den Matxalen Abasolo elkarrizketatuko dugu. Eta Intza Alkain Ibarguren ere elkarrizketatuko dugu kafe hutsatartean. Eta Holandara goaz, Nestor Goenaga aktorea telefonoaren bestaldean izango baitugu El Fantasma de la Sauna proiektuaz hitz egiteko. Eta Bartzelonara, edo Aizterrazura, edo Bietara, Izer eta Alabierreko Josu Arrizabalaga Izerrekin arituko gara eta. Suelto dantzatzeko prestoian, Bai, jakina. Eta Goiuri, suelto gaurko saio egiteko ere bai? Noski! Irripitipitrauki, azaroak lauditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztiok, bigarren kafera gaur, suelto style. Aire! Zuekin jaun Andreok poliedrikotan poliedrikoa, euskara irakaslea, kazetaria, aktorea, dantzaria eta mendik gutxira, piano jolea ere bai. Oiana Maritoren agenbe, arratsaldeon! Arratsaldeon! Gaur galdetu diogu Goiuri, hau eta beste egin ote zen ezake datorren asterako? Gau bertan ere bai. Autoestima pixkat badauka eta merezido. Goiuri ezeiz Arandia, The Queen, The One and Only, arratsaldeon! Arratsaldeon! Gaita izketan ari zaizuen gizajoa, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 273 ditu azaroak 4 eta arratsaldeak 4 eta 9 minutu. Nahi baduzue, gurekin urrengo 2 ordutan badugu, guk badugu zer kontatu eta gurekin baduzu zer entzuna, baina nahi ez baduzue, ez da zer pasatzen. Ongitorri, bigarren kafera!
Arratsaleko 4:10 minutu esan da bezala hementxe gara, zuzenean zuekin, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, eta badugu kantu bat, gaurko saioa goxo-goxo asteko gaineranik esan diet Goiuri eta Oianari gustoko izango zutela, eta orain asmatzen ez badut, pentsa ze gerta liteken, ezta? Espero du gustoko izatea. Hit the bottle, baby, I lost some time. I did it all to get you off my mind. I gave the act a clean, dry as a bone. I beat the shakes, you break, pick up the phone. Just to win back my baby's heart, and to tell her I would never tire. Mick Flannery kantautore irlandarraren kantua dau, eta Wish You Well izena du. Aspaldiko diskoa dago, baina gustatu zaizu jena dez. Ez asko? Bai, gaina, galetu bar nizun lehen dezu. Nik uste Oianari gustatuko zaiola, bere estilokoa dela. Eta esan dut, hala, abertze jartzen du. Eta? Asmatu dut? Bai, baina zein da nere estiloa ba? Ez dakitu, iruditzen zait Goxoa. Eta horrelako ahotsola sakon xamar eta grabe xamarra gustoko dituzula. Badakite The National gustatzen zaizula ere bai. The Nationaleko abeslariaren ahotsa ere oso ahots bere tokien jarritakoa da hor. Mira, lenguan egon nintzen asko entzuten, ikasle batek esandako abeste bat, The Sound of Silence, baina Disturbed taldearena, eta abeslariaren ahotsa ere benetan sakona da. Eta bai, baina gondo zautzen oso, Bueno, mira, Disturbed and the Sound of Silence jarriko dugu honen atzetik. Eta maite duten tartean murgildoko gara. Ai, ama, nik ez du pentsatu nire maite dutu. Ara? Bat arte pixka bat utziko dizugu pentsatzeko. Edo ez? Bai, beharko. Hasi zuek. Bota, Oriana. Ai, ama, harri egin beharko dugu erabakitzeko. Naiz ez, hasi. Ni hasi behar dut? Bale, nik maite ditut Leire Salaberriaren marrazkiak. Ai. Eta Leire Salaberria da neska emakumea ondo indar bat. Eta noiz behinka ikusiak nituen bere marrazkiak han eta hemen, baino enekien bereak zirenik. Eta asteburu hontan Gasteizen irudika ospatu dute eta horren arira ikusi ditut bere marrazkiak eta zoragarriak dira. Beraz, nire maite duta Leire Salaberriarentzat eta hemen jarriko dizkizuet. Uste bai zuen. Nire laguna da, ezautzen dut, eta gaina beti neukan zuei aipatzeko noizbait elgarrezketaren batekin nahi bazenioten, bai? Nire oso lagunon baten kuadriakoa da. Baina begira ze politia. Oso politia egiten ditu gauzak. Saretan jarraitzen baduzu ikusiko duzu nola jartzen dituen, eguneratzen dituen berezeak, eta oso politia da egiten duen lana. Irratitik entzuten ari zareten ontzat, kolore biziekin marrazten du. Zuri beltzezkoak ere badauzka, baina oso politiak dira. Kolorez jantzi du gaur nere eguna, hasiera batean goibel xamar zan nere eguna, eta Leire Salaberriak kolorea jarri dio. Beraz, nere maite duta berarentzat. Eta zure maite dut Oiana? Goiurik esan du Leire Salaberriaren marrazki goxatu diotela, ez? Gaur eguna, berixi hasi dula eta goxatu diotela. Nik maite ditut halako eguna goxatzen dituzten lagunak. Bai, edo lagunen mezuak eta holakoak, eta duela ez asko, pianista bat etorri zen etxera, irakasten laguntzera baki Goiurik esango dula pelota, baino ez, baina batzutan ez, juegoten ez ditugu oso egun onak izaten, beti ez gaude alai eta happy. Eta alakoetan etortzen denean lagun bat eta tarte goxo bat eskaintzen dizunean eta denbora zurekin konpartitzen dunean oso politia da. Eta maite dut hori, eta gaur ere justo gertatu zait goizean lagun batek mezu bat bidali, eta esan didana oso normala zen, plan bat ezak izan, baina irribarrean nola atera didan bere mezu entzuteak, oso politia izan da, maite ditut momentu horiek. Because
was a vision softly creeping, left its scenes while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp I turned my collar. Ba, nire maite duta da kuadrilla. Eta pentsa, ni kuadrilla kontzeptuarekin oso kritikoa naiz. Beti brometan esan ohi dute inork idatzi beharko lukeela liburu bat, nik izenburua aipatuko dio dela, eta berak norbaitek idaz dezala, eta da euskal kuadrilla arketipikoaren dekonstrukzioa. Iruditzen zait, badagoela zerbait gure kuadrilla kudeatzeko eta pentsatzeko moduan, akaso ez dena egokiena. Baina era berean, behin, Jon Martin bertsolariak esan zian, baina kuadrillak gauza osonak zezkak, hor bazeude gauza batzuk, beste inork ez dizkikena gulertzen, baina egia da, kuadrillak ere gauza osonak baditu. Eneiz hasiko orain egiten alde eta kontrako gauzen dekalogo bat. Baina dakizuen bezala, eta entzule batzuk jakingo dute, duela hilabete pasatxo, kuadrillako kide bat zendu zen, bere buruz beste egin zuen, eta orduz geroztik kuadrilla nahiko batuta egon da, baina asteburu honetan ezkonduko den eta bizitzan aurrera egingo duen beste pertsona baten ezkontzari ospatzeko eta denak elkartzeko eta pixkat, duela hilabete pasatxo gazatuta dago ura nolabait kudeatzeko, elkartuko gara eta asteburu pasa goixoa egingo dugu. Eta ikarrarrizko gogoa daukat, bihar saioa amaitu eta bizpahiru egunez eta islazio hortan egoteko lagunen artean, ze kuadrillak balin badauka zerbait, eta Jon Martini onartu behar diot, harek esan zidalako, da alako babes edo maitasun inkondizional puntu bat. Gertatzen dena gertatzen dela, ez? Badirudi hor badagoen lagun talde badela, eta horrek ematen du alako lasaitasun handia, ez? Un batzuk igarotzerak orduan, dena ondo. Eta hori da nire gaurko maite duta. Zebolilla. Arratsaleko 4:19 naiz irratiaren sintonian zarete, bigarren kafean, eta gu bagoaz segituan zuekin aurrera. Iepa guziei, Pantxix bidart naiz. Eta saio honek ez du ez bururik ez bustanik izanen. Kaixo jaun Andreok, izan zaitezte ongietorriak beste bat saioaren azkenengo atalera. Satiro nauzue eta pres baldin bazaudete espaziotik azken bidaia egiteragoaz. Arratsaldeon eta ongi etorri naiz irratiko beste bat saioaren atal berri honetara. Eneritz Furiak musikaria naiz. Kaixo, Minakoiot eta Txiko Tornado gara eta hau beste bat saioaren atal berri bada. Gaurko saioa gure azkenekoa izango da. Eta azkenaldian geroz eta eskasago den zehozeri eskainiko diogu. Askatasuna. Gaiak merezi duen bezain indartsu hasiko gara. Rage Against the Machine. Freedom. Beste bat saioan, Euskal Herriko musikariek egiten dute kantu aukeraketa. Eta oso askeak dira nahi dutena jartzeko.
Gabon, eta arratsaldeon Euskal Herria ongietorriak beste behin ere egiaren itsasontzira. Zorionekoak zuek. Arratsaldeon Sakilon zer moduz ondo? Ez zure ondoan nago, baina hori kenduta nahiko ondo. Astelenetik ostegunera, arratsaldeko 3:00 4:00 eta podcast plataformetan nahi duzunean. Naiz irratia. Zuek sauna batean inoiz imaginatu duzue mamu bat? Uiba. Ba, ez. Nik ere ez. Badaude. Ez dakit badauden, baina baleude horrela abestuko lukete. Antes de tenerte a ti algo cambió y comprendí que la cuestión era encontrar un alma en la que confiar. Conozco un lugar donde no hay dolor, no se puede tocar, solo está en nuestro interior. Kantuan entzuten ari zineten hori Nestor Goenaga zen, orain berriz El fantasma de la sauna musikal romantiko honetan berarekin protagonismo elkar banatzen duen beste aktorea, Martin Espinola, zerkian eta abesten urtetan aritutakoa. Los años te lo enseñarán. Eta giro berezi xamar honetan ondu dute filma. Pero quiero empezar, solo di que conmigo vendrás. Badu entzun eta ikus dezakezuen bezala musikaletik, baina badu ere gizarte ikuspegitik, badu homosexualitatea oso modu natural eta organikoan tratatzeko modua, eta pentsa, dagoeneko badakigu lesgai zinemat, Madrilgo LGTBI plus zinema giroko jaialdian, 2021ko itxiera ekitaldiko pelikula izango duela. Azaroaren 14an, hemendik 10 egunetara botako dute pelikula jaialdian, baina estreinaldiare badator eta film berezionen inguruan bere protagonizetako batekin hitz egiteko gogoa bagenuen. Amsterdamen harrapatu dugu, baina telefonoaren bestaldean da Nestor Goenaga. Arratsaldean eta ongit horri bigarren kafera. Zer modu zara? Aupa, entuten didazue? Bai, primera. Vale, hori esan duzun bezala, hemen Amsterdam kanalen artetik nau. Azego bat egiten. Zen bidia ematen diguzun, Nestor. Esango nuke. Bai. Aizu, Nestor, proiektu oso berezia dau. Zuretzate zinean esan genezake luzemetrailean behintzat lehenengo lanetakoa da, telebistarako lanak ere egin ditezu, Netflix eta Txintxua Filmsentzako Intimidaden aritu zara, La Línea Invisiblen ere Mariano Barrosoren zuzendaritzapean eta bar, baina ez dakit zure ibilbideko proiektu, berezinetakoa ezote den, ez? Estreinatzear dagoen hau. Bai, oso proiektu berezia, oso polita, eta gainera hori nire lehen filma, lehen pelikula eta gainera protagonista bezala, que oso urduri nao ere bai, baina oso pozik. Nestor, 2020an aktore ikasketa zentralak edo nagusienak amaitu zenituen, Madrilen egindako ikasketa hoiek, eta iaia hori bukatzerako proiektu honek martxan beharko zuen, oraintxe estrenatzen ari baldin bada, ez? Dena oso batera gertatuko zen. Bai, hori, ni ere bai sorte handia izan nuen resa eskolan ari nintzenean,
lana atera inzitzaidelako, eta orduan, osea, ez nuen izan nola momentu hau de karrera bukauta ezatea eta orain zer egiten dut, osea, ni enpalmatu egin nuen lanak, eta hori oso pozik, oso harro, eta sorte handia izan dut, osea que ezin naiz kexatu. Aizu, hemen aipatu dut, nik leno Oiana gauz asko egiten dituela, gure gonbidatuen artean oso ohikoa da, ere, doai bat baino gehiago pilatzea, baina zure kasuan, badakigu, pianoarekin moldatzen zarela, kantuan, entzun zaitu goraintxe, zaldian ere moldatzen zara, patinetan, dantzan, bueno, ez tezu denbora galdu. Esaten duzen bezala, txiko 360. Nolako izan da erronka hori, ze gauza bat, bai, abesten jakitea, beste bat, abesten ikastea ere, uste dute, formakuntza aktoralean edo nahiko ohikoa dela gaur egunez, ahotsaren hezkuntza eta kantu hezkuntza, baina hortik pelikula batean hori ikusi dugun bezala, kantuan jartzera, ez da, salto makala, ez? Egia izan da, reto aktoral bat izan da, osea, ez delako bat ere erreza abestea, eta ez ja abestea baizik eta interpretatzea abesten. Eta orduan, nik abeslaria ez naizen bezala, egin dudana da, zentratu guztia interpretazioan. Sabes? Eta gero, parte musikalan laguntzan dira izan dut, eta hori lagunde egin didate asko, eta bueno, zaiatu egin dut, beti bai. Frase hori daukat, beti bai, eta lanarekin, bueno, ni postik nago resultadorekin, osea que... Trailerra ikusi eta entzuten ari gara, entzuko diogu. ¿Por qué te escondes en este sitio? Es mi casa. No te sientes solo. Zaltzara bakarrik sentitzen, hemen? Aldetzen diote. Tenemos que encontrarlo. Esta vez, ese cabrón va a salir sí o sí. Bueno, trailerrak, Nestor, erakusten dizkigu gauzatxo batzuk. Bat, argazki zuzendaritza eta produkzio ikaragarria dagoela film honetan. Estetika ikaragarri zaindu eta gainera oso genero eta oso estilo konkretu batera ondo eramandakoa. Argazki zuzendaria oso detallista izan zen momentu guztietan, artista bat da. Ni ikusi egiten nituen imagenak grabatzen eta flipa utan hau. Oso polita da. Estetikoki niri asko gustatzen zait. Beste gauza bat ikusi dugu, ez dakite komedian edo draman kokatu behar dugu edo denetarik baduen. Bai, hori Luis filmaren zuzendaria esaten du tragikomedia musikala. Osea, da pizkat komedia, pizkat tragedia eta genero guztiak daude mezklatuta. Trailerra ikusi ezin duenarentzat momentu honetan, gero ikusi, zen merezi du, baino da, gerezake dela Moulin Rouge pixka bat, Phantom of the Opera pixka batekin, eta dena nastuta, eta segulako naste borraste polita. Bai. Nestor, badatoz lehenengo aurkezpenak, aipatu dugu, Lesgai Zinematen Madrilgo jaialdian hilaren 14an estrenatuko dela, gero badatoz data gehiago, Euskal Herriare badator filma, oraindik ez dakit datak zehazteko daude, baina martxan da ez, eta ez dakizu aktore bezala nola sentitzen zaren bapatean, horrelako lan puxka bat egin, hain gazte, eta honek zinematara jendeak erriko duela, eta zure jendeak ere pelikula bikusiko duela, ez? Hor, bentsatzen dut badago urduritasun bat guztia gertatu. Pixkat urduri, oso pozik, eta ilusio handiarekin. Osea, uste dut joango egingo naizela promozioa egitera Bilbaora eta Donostira. Urrengo hilabetean. Eta hori oso urduri, ikusiko didaten nire familia, nire Euskadiko lagunak, zinema, osea, pantalla handi batean. Bueno, zure ibilbidean, ala ere, film labur desentetan aritu zara, baita antzerkian ere, Nestor, ez dakit orain zer datorren,
antzokietara buelta, film txikietara buelta. Orain nago Madrilen girak egiten, osea, gira, egingo du 337 kilometros deitzen den obra bat, egiten ari dugu, Móstoles, Coslada, nola Madrilen afuerazetan. Eta otsailan egongo gea Galileo antzerkian. 337 kilometros obrarekin. Beraz, La Bello konpainia da, osea, antzerkiko konpainia bat. Eta oso obra hau Aspergerari buruz doa, hitz egiten du, osea, que oso proiektu ere bai berezia eta polita. Zagitu Jana zer galetu hartzen. Ez justu antzezlanaren orrialdean sartu naiz eta pixka nahi nuen hori ikusi dut Aspergerraren inguruko ume bat dela protagonista, ez dakit 9 urteko ume bat. Zu eta beraz arete antzezlanean zaudetenak edo konta iguzu pixka bat nor dagoen estenan? Aktoreak 3 gara, Clemente. Galdu dugu konexioa, jo segituan berreskuratuko dugu. Bitartean jarraituko du nik esaten, aktore bezala uste dut Clemente García, aitaren eta beste pertsonaia batzuk egiten dituena, amarena egiteko Alicia González dago, eta beste pertsonaia batzuk ere egingo ditu, eta Nestor bera da Tonin, mutiko hori Asperger sindromea daukana. Nolako izan da, Nestor, egokitzapen lan. Barkatu, moztu egin zaiz. Lasai, ez kezkatu. Janake, aipatu dizkigu aktore principalen izenak eta, bueno, zuri egokitu zaizu Tonin da, oiana? Bai, Tonin. Asperger duen... Tonin dela Asperger duen 9 urteko ume bat. Eta orduan, lan handia egin dut Aspergeri buruz informazioa bilatzeko, eta Asperger pertsona batzuekin kontaktuan jarri egin nintzen, eta asko dokumentatu egin nintzen, eta hori bukaeran Asperger situazio bat ikustarazteko, bai? Hori, ikustarazteko oportunitatea oso handia da, eta uste dut beharrezkoa da, eta fikzioarekin eta antzerkiarekin eta kulturarekin, hori, edukatu behar da, eta ikusi arazi, visibilizar, hori, Asperger moduko temak. Bueno, markatu euskerarekin, ja oksidauta daukat, vamos. Lasai. Ederki asko ari zara. Bueno, galdetu behar dizugu, Nestor, pixkate filmera itzulita eta segitu utziko zaitugu Amsterdametik gozatzen. El fantasma de la sauna, aipatu dut, 10 egun barru izango dela Lesgai Cine Mat edizio, bueno, 26. edizioan, 2021 honetan, Madrilgo LGBTI plus jaialdian, pentsatzen dut honek ere, bueno, filmaren tematikari aipatu du nik sarreran, homosexualitate oso modu naturalean eta organikoan kontatzen duela, baina hor badago, bueno, beste errealitate bat, kontatzen duena, eta iruditzen zait garrantzitsua dela, horrelako jaialdi batean ere, itxira ekitaldian egongo zaretela pelikularekin, bueno, pelikulak baduela, emozionatzeko, barre egiteko, negar egiteko, baina baita oraindik ere gure gizartean emateko dauden kontzientziazio eta pauso asko ematen laguntzeko ere bai, ez? Hori da, eta hori ni horregatik aktorea nahi, sabes? Osea, proiektu hori proiektu honek hauen bitartez igual erreferente berriak izateko hori pixkat mundu hobea egiteko, ez? Aldaketa bat txikia izan da ere egiten badut, perfecto. Zeona, Nestor, asko posten gara, zurekin tartetxe hau eukizanaz, eukiko dugu aukera filma estrenatzen dinen ikusteko, eta ez da gira, igual Donostiko estrenora balin magoaz, Nestor aurrez aurre agurtuko dugu. Nestor gu gara, bigarren kafekoak, inigo, Jana eta Goioni. Eta niri antzezlanare oso interesgarria iruditu zait, eta ea ona ere, bueno, aukera daukagu. Otsailean Madrilen. Esan duzu, Otsailean? Otsailean Madrilen. Bai, ez Galilean esan duzu. Otsailean Madrilen. Bueno, begira, eskapadatxo bat egiteko aitzakia politia da. Bai, eta Nestor beste 10-15 minututxo harrapatu eta obraren inguruan gehiago hitz egiteko eta estrenari buruz aritzeko, ere aukera izango da. Beraz, bueno, Nestor, izango gara harremanetan, gozatu Amsterdam, enbidia latza ematen diguzu, eta izan ondo. Mi esker. Gero arte, muxuak, aio.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gelditu makinak. Norbaiti zerbait zor diezaiokezu, edo baten bat zorretan egon liteke zurekin. Posizioa dena delakoa delarik ere, kitatzeke dagoenaren arabera zein da gure jokoera. Entzule, gogoan alduzu zor dizuten guztia, eta zor duzuna, izan lan liteke ingurumena zorretan, Leire Urkidi izango dugu gurean, geografiako irakaslea. Zorrez ari garela, urriari mai inguru bat zor diogu. Ari muturrik ez da faltako gainera, emakume baserretarren nazioarteko eguna batetik, eta Glasgowko COP26 bestetik. Prest daude beren mikro eta kasko Maite Aristegi, Jokin Aldazabal eta Aitziber Sarobe. Horrez gain, ohar labur bat ere bai, urriaren 30ean amaituko da uhinak beketarako izen ematea. Zer diren uhinak bekak? Iratzar Fundazioak azalduko digu hori. Gu ez goaz hemendik pilula bat emititu gabe, ez diogu hurrengo saioarik pasa emango, eta Nele Segarri Ugarteren literatur gomendiorik jaso gabe. Kabituko ote gara, hau du gelditu makinakek aurtengo 6. atala. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Aipatu dugu gaur UNESCO Day edo UNESCO eguna dela, eta kasualitatea izango da agian, baina gaur, azaroko lehenengo ostegunean, UNESCOk proposatutako beste egun bat aipatu behar dugu. Gustatuko litzaiguke ez aipatzea. Gustatuko litzaiguke egun honen beharrik ez izatea. Baina tamalez, oraindik aurretik dugun bidea luzea da. Gaur, azaroak 4, eskola jazarpenaren aurkako nazioarteko eguna da. Lehen, erasotzailea eskolan zegoen, edo zeuden, taldeak ematen baitio ausardia erasotzaileari. Eta etxera itzultzean, babeslekura itzultzean, ordu batzuz deskantsatzeko aukera edukitzen zuten umeek. Tira, deskantsatu diot zerbait esategatik. Eskola jazarpena jasanduenak badakielako buruak ez duela inoiz deskantsatzen. Duela urte batzuetatik ona ordea, eskolako paretek ezin dute erasoaren munstroa geldiarazi. Orain munstruako 24 orduz jarraitzen zaitu. Interneten dago, mugikorrean dago, sarean dago. Horregatik, 2004 urtean Pantailas Amigas elkartea sortu zuten, interneten eta beste IKTen erabilera segurua eta osasungarria sustatzeko. Ziberbullyinga, sextinga, sextortxoa, groomina, segurtasuna eta pribatutasuna dira lehentasunez jorratzen dituzten gaietako batzuk. Eta Maialen Abatxolo, Pantaia Lagunak edo Pantailas Amigas elkarteko psikologoa eta formatzailea da. Eskoletan ikastaroak ematen ditu internet bidezko bullyinga zohartarazteko, baina bereziki biktimei laguntza eskaintzen die. Eta telefonoaren beste aldean dugu Matxaren. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, azteko ustot Maialen esan dudala. Bai, nik kontatu naiz. Eta Abatxolo. Eta duela gutxi ez dakit UNESCOk jasotzen duen, baina dislexiaren nazioarteko eguna ospatu genuen. Eta bai, zuke Matxalenen teixa Abatxolora pasa duzu. Bai, baina ez. Bueno, Matxalen Abatxolo dugu telefonoaren bestaldean. Bai, Matxalen.
Bueno, azteko, komentatu beharko genuke, gaur zuretzat eguna bastakit lanpetuta ibiliko zarela, ezta? Hitzaldiak eta dituzula. Bueno, gaur kasualiaz, hitzaldiak ez, baina terapia asko bai. Terapia asko. Bai, terapia asko. Eta, bide batez aipatuko nuen, justo gaurko pazientiek arazoa dutela. Gaur kontsulta datozen askok. Datuak ez ditugu aipatu, hasi gara bila eta ikusi ditugu nolakoak diren, eta adibidez, orain botako dut bat, ez? 2019 eta 2020 urtean Euskal Autonomia Erkidegoan 100 jazarpen identifikatu zituela Eusko Jaurlaritzak irakurri dugu. Hemen galdera da, kasu gehiago identifikatzen dituzte orain jazarpena areagotu delako edo sentsibilizazioa handiagoa delako? Nik uste du sentsibilizazioa handiagoa dela. Hala ere, uste dute bai, salatzen dian kasuak ez diala tanak. Nik ikasgela askotan kasuak ikusi ditut eta ez dira salatuak izan ikasleengatik eta irakasleengatik ere. Eta, klaro, nitzako arazo hau oso larria, ez? Azkenean, beste pandemia, isilpeko pandemia bat izango litzatekela uste dut. Izan ere, eta beste datu bat botako dut, 5 adingabetik batek onartzen du eskola jazarpeneko kasu bat ikusi duela eta ez duela ezer egin ura geldiarazteko. Hori da. Zer egin dezakegu horren aurrean? Claro, prebentzioa eta sentsibilizazioa nire ustez funtsiezkoa dira, ez? Eta batez ere, beldur hori gaitestea. Askotan beldur dira, ez? Eta gure eskola jazarpen tradizionalarekin ere gertatzen da. Orain testiguak, askoz gehiago dira, adibidez Instagram edo WhatsApp talde batean, igual de 20 testigu ditugu, eta ez zartziagatik edo, urrengo biktima ez izateagatik ez dute hitz egiten. Orduan, honi buruz, hau asko lantzen dugu prebentzio eta sentsibilizazio aldetik. Beldurra edo lotxa da gehien sentitzen dutena biktimek? Esango nuke askotan errua, lotxa, beldurra izaten diala. Normalian, biktimek errua sentitzen dute. Askotan, gertatzen dena da, indefentzio bat sortzen dela, eta psikologikoki biktimek sentitzen dute, mereziko luketen gauza izan daitekela. Orduan, horre egoten da arazua. Beste hainbat erasotan bezala, ez? Eta gure eskoletan badauzkagu protokoloak edo badaukagu sistema ona jazarpena pairatzen duen ikaslea babesteko? Nik esango nuke ez dela, nire ustez ez dela behar bestekua, behintzat gaur egun eta ikusi dudan kasuetan, ez? Baina badabiltza martxan eta ikastetxearen arabera ikusi ditut oso protokolo sendoak eta potentiak, bai. Baina nik uste asko landu beharko genuken kontua dela, asko ez gehiago. Eta nola babes dezake irakasle batek jazarpena jasaten duen ikasle bat adibidez? Claro, irakaslearen rola horre zai izaten da. Askotan irakasleak ez daki, azkenean mugikorraren bidez egiten duten. Oso isilpekua da, eta claro, erasotzaileek askoz ere erramintak gehiago dituzte lehen baino. Orduan irakaslearen papera zai izaten da, baina nire ustez komunikazio aldetik bideratzea da leheneko urratsa, ez? Klasean gaiari buruz hitz egitea. Askotan formakuntzetan gertatzen zaiguna da, ziberbullyingari buruz hitz egiten dugunean, hainbat ikasle, adibidez, negarrez ezen diala, edo negarrez, edo arpegia, edo klasetik ikusten dira. Eta 2 orduko formakuntza baten lortzen bada, nik uste, prebentzio eta sentsibilizazio aldetik klasean tutoretzetan edo klase orduetan asko egin daitekela. Aipatu duzu, orain erasotzaileak pantailaren beste aldean egoten direla, eta
pantaias amigas elkartean hori lantzen duzu, ez da? Bai, ziberbullyingaren, ziberjazarpenaren prebentzioa eta berez jazarpen motak ere lantzen ditugu. Askotan ez dituzte ezagutzen, edo bai, beste urte batzutan jungarelako, eta baina niri askotan gertatzen zait, pertsonalki, ikasle batek, adibidez, nire emailera, oza, klasetik joan, eta behar bada klasean itxilik egon, baina klasetik joan, eta nire emailera email bat bidalti, arazua adierazten. Bueno, ezakite 2 urte dara matzat, ziberjazarpen bat sufritzen. Orduan, klaro, azkenean horre sentsibilizazioa dago, baina bueno, arazuan mai gainean jartzian, eta bueno, psikologo bat klasean sartzian, laguntza edo argia hor ikusten da, ez? Aldatu da egoera pandemia garaian? Bai, nire ustez bai. Nik laguntza sokorro mei asko jaso nituen pandemia garaian. Eta baita sextortzio eta beste ziberrendarkeria batzuk ere. Eta gainera doako terapiak egin ezan nituen pandemia garaian online. Orduan bai, oso potentia izan zen pandemia garaia zentzu honetan. Ze paradogikoa danez, nik gogoan dut Matxalen pandemia garaian ezagutzea, alako atxeden unea bizitzen ari zen ume bat, eskolan bullyinga jasan, eta etxeratze momentu hartan, arnasa hartzen zuena. Noski, adinez ere gaztetxogoa, oraindik mugikorrik ez, ziberbullyingetik zertxo bai salbuago, eta pentsatzen dut adinen zertxo baita aurrera egin ala, edo teknologia ere, leku guztietan ez da berdin iristen, ez? Eta batzutan oso gazte iristen zaizkien mugikorrak, hor hasten dela, ez? Paretetatik kanpoko beste jazarpen hori, ez? Bai, momentu horretan hasten da. Gainera gaur egun, askotan ja 6-8 urtetik mugikorra izaten da, eta hor hasten da euren beste bizitza paralelua. Eta, klaro, nik ikusi izan dugu bai, ez? Lan ume askori ere jazarpena ikien zaien, mugikorra ez badute, adibidez, edo Fortnite ez badute. Hau, terapian asko ikusten dugu bai. Orduan hor sortzen da beste jazarpen paradogiko bat. Bai, aipatu dugu. Ez daude, bai. Hasta hauetan Squid Game edo Juego del Calamar eta hauekin ere gertatu dela, ez? Ez dut ikusi nahi, baina eske ikusten ez balin badet, klaseko parra egingo didate, baina ikustean ere violentzia ikusten ari zara, eta azkenean... Bai. Barrenak mugitzen dizkit, egoera honek nik uste dut, datu batzuk aipatu ditugu, baina guk ere, edo bizi, edo ondoko batek ikusi duzula zenbat sufritu duen, edo gertutik denok dugula horrelako eta uste du gainera, alde guztietan batera egon zaitezkela, ez? Batetik nolabait bullyinga sufritu izanarena, baina era berean beste norbaitengan ikusi eta nahiko eginez izanaren erru hori, ez? Dena nahasten zaigu pixka bat, eta ez da eroso. Bai, nik uste dan hori pasatzea ikuntzu ez edala. Bai, azkenaldian gertatu zait, inguruko batzuengan ikusi duela, batek esan duela bida eske urteak pasa dira, eta heldua gara, eta eske zuk bullyinga egintzen idan eskolan. Eta guain laguna gea, baina eske zuk eskolan bullyinga egintzen idan, eta zu igual etzea gogoratzen. Eta zuk ez duzu gogoan, baina zuk bullyinga egintzen idan. Eta ez dakigu horren aurrean nola jokatu. Nuke jakingo lagun batek hori izango balit. Zer esan edo zer egin. Zu erasotzaile izan da. Hori da. Zu erasotzaile izan da, eta zu etzea konstiente erasotzaile izan dakoa zehala. Noski, zetenok, aipatzen ari nintzen ez, bigarren posizio horretan, akaso etzara izan erasoaren arduradun nagusia, baino bai horri inguruan ibili dena, edo ez, eta biktimak zu ere erasotzailetzat zauka. Ez, horrelako erak ere izango dituzu ez, Matxalen? Hau bat ez da klinikan, helduekin gehiago, baina asko ikusten dudan gauza, eta ez okarrik... gaina, gehien gogoratzen dugun askotan da hori. Gure gaurko lagunek zelan ikusi zituzen erasoak, eta
askotan, parte hartu izan zuten ere, ez? Modu pasibo baten behar da, baina azkenean, behatzaile moduan parte hartzen duzu, ez? Pasiboki, nahi eta nahi ez. Orduan, kasu horretan nire ustez oso garrantzitsua da beti trauma edo disoziazioik komunikazia. Zure laguna bada, ez? Laguna bagara, oso garrantzitsua da hau azaleratzea eta min hori azaleratzea. Gaur egun pertsona heldu bezala, emozioiek kudeatu alizateko. Askotan, biktimek erabakitze dute pertsona hori, klaro, minak asko dio, ez? Mina, segun zelakoa da, igual pertsona honek, pertsona hau ezin da nire bizitzan egon, edo bai. Orduan, askotan hori, harreman disfuntzionalak edo toksikoa lagun artean ere badaude. Eta nola ikusten duzu etorkizuna? Ziberjazarpenari begira? Bai. Zoritxarrez apur bat, belt. Nik askotan ikusten dudana da, batez den erabeengan, empatia oso gutxi. Pantaiak empatia askok zabatzen gaitu, nire ustez. Eta askotan ikuste dute, zelan apatia signo asko duten dira, edo ez dute bestearen azalean jartzen duen. Ez dakite, ez dute ulertzen ondo, txik bestia sufritzen duen. Orduan, nire ustez, arrisku apur bat badator. Badago. Olako etorkizuna edukita, eskerrak zu bezalako profesionalak dauzkagun inguruan. Nola kontaktatu dezakegu adibidez Pantaias Amigas elkartearekin? Edo gure entzuleren batek, agian ezitzaia da, agian irakaslea da, edo agian gurasoa da, eta zuekin kontaktatu nahi du, zuekin harremanetan jarri nahi du gaia lantzeko? Web horri aldean saltzen magara, pantaiasamigas.neten, hor hainbat email eta zenbaki badago. Email garrantzitsuena behar bada izango izateke info@pantaiasamigas.net, baina bertan dakartza kanpainak, kontaktuak, harremanetan jartzeko ere kutsatxo bat, orduan, bertan trasteatzen oso horretza kontaktua lortzia. Pantaiasamigas.net webgunean aurki dezakezue euren informazioa eta eurekin harremanetan jartzeko aukera. Eta guk aurrera jarraitu behar dugu, baina eskerrak eman behar dizkigu berriro. Dagoeneko eman azpa dizkigu lehenengo aldiz, Matxalen Abasolori, Pantaia Lagunak elkarteko psikologo eta formatzaileari gaur guretzat tarte hartzeagatik, eta bide batez eskerrak ere egiten duzuen lanagatik, Matxalen. Mila esker zuei. Segi horretan, eta izango dugu elkarren berri, gehiagotan. Eta barkatu izena gaizki esateagatik. Lasai. Eskerrik asko, Matxalen, izan ondo. Eskerrik asko zuei, edertu. I said, are you gonna be my girl? It's 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine that I really wanna make you mine. I said you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need money with a face like that, do ya? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her back stare. Well, I could see you hung with me, but you were with another man. Yeah, I know we ain't got much to say before I let you get away. Yeah. I said, are you gonna be my girl?
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, Arkakusok esan diguen, Nafarroako gobernuak zibererasoen aurkako kanpaina bat martxan jarri duela eta jardunaldi batzuk egin dituztela oso interesgarriak, bueno, nahiko interesgarriak, dio. Eta lehen ere esan digu, Maria Carey agertzen dela All I Want for Christmas Is You kantatu gabe. Baina hori nun agertzen da. Ba, 19 sari banaketan pentsatzen dut. Nestorrekin arituaren El fantasma de la sauna. Egia da. Trailerrean, ez? Bueno, baina kontua da, Goiuri, aipatu digula Irumilla Tuitzek saria dakarrela bueltan. Bai. Ordun. Ez, nola? Bai. Zer? Baina, sari horren zatitxo txiki bat ere sentituko gara. Bai. Ricardo Arregi kazetzaritza sarien finalistak gaur iragarri dituzte. Eta horien artean, Irumilla Tuitz kolektiboa dago. Irumilla Tuitz kolektiboa nola azaldu genezake? A ber, begira. Zuek bigarren kafea entzuten ari zarete, batzuk irratitik, beste batzuk Facebooketik, beste batzuk YouTubetik, eta beste batzuk Twitchetik. Ze Twitchlariak zarete. Twitchlaria hitza gaina Irumilla Tuitz kolektiboak sortutakoa da. Eta gu Twitchlariak ea. Ze Twitchen aritzen gara, eta euskeraz. Horrelako. Bueno, eta Irumilla Tuitzeko kamiseta more eder batzu dauzkagu. Eta egin genuen kanpaina, ez da? Denetarekin da? Bai. Oianak aktoraranak egin zituen kanpaina hartan. Egia da. Klikak lortzeko hartan. Lortu genuen baten bat horrei esker, baina bueno, lortu ziren. Beraz, helburua lortu. Twitcheko euskal sortzailea gara, baina beste asko daude. Tartean, Arkakuso adibidez, edo Pup Gitar, edo Nebu Nebukai, edo pia bat. Eta zer eskatzen dute beraiek? Twitch euskera zegota, edo Twitchen behintzat aukera edukitza, zuk streamak bilatzerakoan euskera aukera bat izatea, eta horrela, denak egotea hor elkartuta. Horretarako, Irumilla bozka behar genituen, lortu genituen askoz gehiago. Askoz gehiago, oraindik euskera ez dago, Twitch, Miss Twitch, edo Mr. Twitch, mesedez, entzun, ze guk euskera nahi dugu hizkuntza bezala Twitchen. Lau mila laron da 65 dijoaz momentu hontan. Hori. Eta hor txutzi dugu loturak Twitchenak ez dira errexak, twitch.uservoice.com /diagonala, forums, bueno, hortxe dago Twitchen, guk ere elkarbanatu dugu hemen gure Irumilla Twitter kontuan ere hor dago jarrita, leku askotan topa dezakezue estekau, eta kanpaina hori egin genuen, eta zer gertatu da, oraindik ez daukagu euskera, baino lortuko dugu. Eta bitartean, Ricardo Arregi saria lortu dezakegu. Dezakegu esaten dute, ez? Bai, barruan gaude. Kolektibizatu egin dut saria. Ezagutzen ez duenarentzat, Ricardo Arregi kazetaritza sariak, doainen urtero ematen diren sari batzuk dira Ricardo Arregi kazetariaren omenez. Lehen edizioan 1989 izan zen, eta sarien helburua da, euskerazko kazetaritzaren kalitatea, bikaintasuna eta berrikuntza bultzatzea da. Eta gu, zegea, kalitatezkoak, bikainak, eta oso berritzaileak. Ze pentsa, Twitchen ibiltzegea, gure adinakin. Barkatu? Bueno, gure esan du horre, bera ere zakoan sartu da. Kontuatu gabeia, hortxe zaude Goiuri, hortxe. Bueno, hemen garrantzitsuena da, saria nahi dudala. Baino, neska gazte hau? Hemen, beste urtek hemen kazetaritzan eta zartzen egia eta... Oindik saririk ez, Dena dela, saridunak... Esan, venga, sí. Esan nahi nuen, saridunak azaroren 19 ezagutuko ditugula. Izango da. Andoaingo Bastero Kulturgunean, iluntzeko 7 egingo den ekitaldian. Nik onbita ez dut jaso oraindik? Nik ere esango nuke ez. Aizue, Andoaindik aiztarra zura zen bat... Bueno, Arkakusok esan du, orduan etorriko zara? Zarete? Galdera bota du? Bueno, nik beste galdera bota izuet. Aiztarrazutik, barkatu, Andoainik aiztarrazura zen badao? Ez dakit. Eta Bartzelonara? Ui, gehiago. Gehiago, oso ondo, zehaztasunan regina izarete zuek. Ui, eta zergatik ezin dut entzun. Eta zergatik bota diguzu galdera hori? Orain jakingo dugu lotura non dago. Ui! Epa! Oian, azu dantza garaiki idean eta gauza askotan ibilitako zara, baina suelta dantzatzen ere badakizu, ezta? Bai, eta onartu behar dut erromeriak gero eta gehiago gustatzen zaizkidala azken urteetan. Zenbat izan dugu itxialdian, faltan botatzen genitula erromeriak, faltan botatzen genula jendea.
Bueno, berri honak ere ari zaizkigu pilatzen. Bai, astelenean hasi zen Aizterrazuko erromerien demoraldia. Pandemia garaian dana internet bidez egitera behartuta egon ondoren, Aiako handatza auzora itzuli da festa. Eta bertan, ezagunak diren Izer eta Labier trikitilariek, jozitu zen lehenengo trikiti doinuak, eta, horren inguruan jakin nahi dugu. Horregatik daukagu, telefonaren bestaldean, trikitilaritako bat, Izer, arratsaldeon da ongitorre bigarren kafera. Eskerrik asko, arratsaldeon danoi. Bueno, ez dakit, Izer, Josu Arrizabalaga nola dituko zaitugu, baina Izerrekin ere ondo ez da? Bai, ala gehiago ohitutaneok, Josu amak esateziak dute gizkinakon, baina normalen Izer bezala, baina bai igual eta ere ondo. Izer esango diegu. Bueno, aipatu dugu, itzuli direla eta gogoa bagenuen guk, gogoa izango zuten, handatza auzoan ez dakit, hainbat urtetan ohitutako jendeak, baina baita zuek ere, bertara joateko eta jotzen hasteko, ez da? Bai noski, ezin dira batzu, goera hondik ez da pasata, ez da, hondik beldurraren menteko zori gaitzotan bizi gaitu, orduan beldur hori ere pixkat batzegoan, ez? Baina gogu askoz gehiago nagusitu guen, bai jo behar genuen aldetik, eta bai bertara agertu, bai trikitixa entzutzea, dantzatzea, eta gozatzea juna izan jende aldetikan gogua izugarria somatu genion, bai. Izar hemen bazeok aipatzeko kontu bat, normalen urrian abiatu izan deke denboraldia, baina garai batean, azaroan batean hasteko joera hori, eta aurten, etzekiat, hori berezi indezu eta alaxe gertatuek, santu guztien egunen hasideka denboraldia beha. Bai, ni aitortu berriz oain konturago jabetu naizela hortaz, izan nahi pandemian da normatiba historia hauekin pixkat atzeatzen jongaituk, ez genekian noiz hasi halko ginakeen. Baina egia zen, uste baino lehen hori bai iritsi de. Nik ja urte bukaeran, esatenean, bai, tonteri guzti da hasi merdi hau. Baina konturago gaituk, azteko malgutasun hori batzeola, eta bertako jende heldu batzukin izketan, eta bai bertako Juan Mari antolatzaile honek goguan zian garai baten, santu guztien egunen astezala handatzako denboraldi hau, eta, nola urte erdin santu guztien paken utzi ditugun, festa santu guztien izena inibiltzea dituk, pentsaia, aukera honek santu guztien egunen astia erromeri egiten, urte erdin paken egon dituk. Bai, hor ondo tokatu dek, hasiera. Urte terdi hortan geldiketeak ere izan dizkik bestelako ondorioak, zen normalean ensaiatzeko beharretzen nuen izaten, baina aurten gontarako hainbat denbora geldik ondakeo, ensaiatzea okituek, hola irakurri dio bintzat. Bai, eta ala, egi esan, azkenen fiskal jotzen gabiltzanok, bai, igual ez dio, hainbeste ensaia hau behar hori sentitu, bai, ensaiatzek jaialdin bateako, edo errabakitan bat, o zerbait ja zuzenen, baina azkenean erromeri munduntako ez ensaio behar, azteburu eroa bilez, ensaiatzen egia da, hori guzti eta erdi hau ez zeula gainei ondotan, etorri zaigulare, batzuin ikuste eta aitortu behar deula, geldialdi bat, konturatzeko bizitza benetan zer dan ebai, hemendik aparte, ez, etxeko jendia eta lagun arte hauta dana, beti prioridadia honek eutzi dunez, bestia igual beti honek bigarren leku baten, eta, alde batetik ondo etorri zaigu, baina igual batzuk gehiegi gaituk, eta ni izatea, ni 2 hilabeteen ez intriketixa jantzirein. Orduan, karo, gero azte nahian, eta ez erantzuten behar bezala eskuak eta buruak, eta orduan, bai, ensaiatzeko gelditu haiduk, eta parratiskatein, nola aztu laiteken, hainbeste aldi zein deun gauzat, hau nola zan, eta, parratiskatein, baina, bigarren bueltako dana bedeleku etortzek eta disfrutatzea. Jendeare guztua ebiliko eguan, eta aspaldiko jendea topatzeko aukera izango zenuen, handatzako auzortan izatek ez, azkenen aste jendeakin topatu, eta ikin eoteko aukera, eta bapaten hori ere usiatu eguan, eta berriz buelta hortan pentsatzit emozio asko ere azaleratuko ituela, o? Bai, du betiko aurpegi, etxeko desango dugu, zinanderoko erromilioetan, gehiago, temporalitik kanpo, erromeriz, festa herri hau egin leku egiten, jende hori hortzeok, ez? Laguntzen, azkenen soinua jotzeko aurren dantzari jende bat behar dek disfrutatzeko baita ere,
eta ez die faiatzen, horiek auto guztitan, festa guztitan hor zeuden, urte guztin. Orduan, karo, jende hori berrez ikustia oso pozgarria dek. Bazeki hau egoera honekin batzuk igual ezin izan duela egon, osasun arazuk eta autori, eta gero beldurra ere bai. Baina baita ere izan dek pozgarri, zenbat jende berri, zenbat aurpegi berri, eta, ni normalki hortzekan guztoltzaia kontrolatzea dana, zeintorrian zein eta lehenko astelenen ez nian kontrolau laurdenik. Jende asko, nire orbitatik kanpo ikusi nian, eta oso pozgarri. Olako leku baten, olako erantzun bat guztia, hori, jendetza hauzi bat, eta hori oso pozgarri. Jendea dabil pentsatzen, pandemian ondoren, guain ligatzeko, galdu deula, aukerak eta gure plazak galdu diteula, eta, igual, erromerik dia ligatzeko... Olaxi izala izan bortet. Hori da. Baina berriro, berreskuratu behar diteula, ligatzeko eremu bezala. Bueno, ez da giri zerrek esango dugu, asko ligatu altzun jendiak lengua, no? Bueno, beti funtzionau du erromeria ligatzeko, Nizet, mobiletikan, bestaldian daunak esaten pentsau horrez, aurrez dakazenak heldu eta zarea dantzain da, earkian zematek ez dut mobilak ez zigu, maten hori. Aizerrazun, bezala erromeritan beti ligau da. Tradizioa da, eta tradizioan izena ez du honor lortzen. Azkenean, zerbaiteatik iraundu, eta azkenean hori da, bai ligatzeko, bai ondo pasatzeko, eta laguna egiteko. Ligau premian bazau dute, etorri lasai, Ligau premian da, oinak pixkate astindu eta, deserdo hiltzeko edo goxatzeko beharrean, ze galdetu du hemenea atzak erruduta zenituen, baina baten batek igual oinak eta besoak eta ere augeta harrekin, emango zituen etxea? Bai, zeudek, nire etxetik azita, Batzia augetaak egin zen dio, azkenen oso emozio politia joan, giro eharra, eta jendiak, azkenen ontura galduta geldek danoke, eta azkenen eufori baten honen gehiago ematek ez. Eta augetak nik utean normala izango ala, baina pozan augeta idu baita, azkenean kusta ezeken gauz bat eitia, baita antza bezala, gu soinuak ine, ni azten zila besoko minez, eman egon astintuak, baina, poza, osea, hau honadek, hau berriz martxan jatziak, eta hori zinale honadek. Inpernuko ospoaren ajea, dauka orduan izerrek, baina hori ere pasakoek, inorezia unastuna, izer, astelenen abiatu, baina itzordua bere hortara bueltan izangoek noski, eta mendik aurrea, oiko egunda horrute egin izangoek. Bai, astelen hau izan de, jandu guztien egun azalako aitziki horrekin, baina berez igandetako erromeri horri ez zeiok, inguruko jendeak dakin bezala, aia herria hundi badek, auzo asko dituna, orduan, auzo horietan festan bat edo zerbait baleo, aizterrazun eztek erromeririk izaten, alkarrez solapatzeko, ezkalti izateko. Orduan, adibidez, igande honetan bai izango erromeria, Elizagoien aiztekin, baina urrengo iganden adibidez eztek izango, aiako auzo baten San Martinak urdanetan festak dialako. Baina berez, igande soiloiek guztitan, erromeria izangoa, ezerrek gaztaio kalte egiten ez, hemengo gobernantza honetan, bintzen mantentzeko asmotan. Eta ze ordutan izango dira, Romerik? Izatea atxaldeko 6:30 behatxterrita. Bai, gara jontan... Nekua ligatzeko. Bai, geho goxo-goxoa falduta. Gara jontan izer ordoitarako ilundute izaten daguna, eta horre iskutu nibili nahi dunak eta xirri-xirri nibili nahi dunak aukera dauzka. Bai, aukera batzio. Horren beldurrik ez. Geo kandela hartuta etxealdea juteko. Hori de, gari batean bezala, eskala untzia egiteko. Hori de, geta. Bueno, Izer, benetan plazerra, eta benetan poza, hartu genuena aurreko astean, jakitean, ez? Bazatuztela bueltan, aiztarrazuko erromeria horiek, eta pixkana, normaltasunaren berreskuratze horretan, dantza eta tekitixa eta horrelako planak ere badirela gurean. Beraz, behonde izuela eta hoxe izango du alkarren berri. Guk dantzan jarrituko du oian eta goiuri? Bai. Izer eta labierren doinu abekin, doinu zahar berreskuratu abekin. Egingo du gaurrera gorko saioan. Izer, plazer bat izan dek eta denekin arte.
Eskerrik asko zuei, da bakizuen, nahi zuen etorri, anango aio eta. Gero arte. Aio. Vale, ondo segi, agur. Bide batez kontatuko dizuegu entzule, favorez, 01 disko honetan entzuten ari garen kantua, Latza. Baina hau, Euskal Herriko Tikirisa elkarteak landutako eta ondutako proiektua izan zen, hainbat doinu zahar berreskuratzeko, eta disko hontan entzun daitezke, Izer eta Alabier, aipatu dugun Izer eta bere bikotea, Estan Ganaiarrebak, Jon Ostolaza eta Rakel Pujana, edota Agurtzane eta Jon Elustondo. Diskoko lehenengo bost kantuak Izer eta Alabierrenak dira, eta hoietako bat ari gara oraintxe entzuten. Eta kantu honekin, bagoaz gure saioan aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bai, astea azaroren bateko jaiarekin hasi genuen, Aiztarrazun erromeria, gainontzekoek, norberak bere planak, asteburu luzea, eta baten bat despistauta ibiliko da. Oraindik asteazkena delakoan, edo gaur lagun batek esan dit, joan izlanera ostirala zenakoan, eta ara iritsi eta galduta, lasai, ez da zer pasatzen, gaur osteguna da, eta ostegunero bezala oianak arte eszenikoen agenda dakar berarekin, eta nahiko gauza badauzkamen kontatzeko ezpentsa. Mas não vou chorar se você quiser partir. Às vezes a distância. Patxi izan du? Bai. Zin da Patxi. Patxi López datorkito lapurura. Besteren bat izango zan, ez? Izue. Jakintzazu? Patxi Belea, agian. Ez, Pako Belea zan. Liburu bada. Bele. Ondo izego juri, osea... Engaio. Esan dakoa gaur osteguna eta gaurtik hasita baditugu hainbat eta hainbat plan Euskal Herri guztian zehar. Zuentzat, baditugu ez, oianak ditu. Zuentzat eskuragarri direnak. Baina kontatuko oianak, kontatuko dizkigu. Gaur badaukazue aukera harri horriar
Antzeslana ikusteku Soreasun, Azpeitin. Entzungo zenuten joan den astean ere aritu ginen Azpeitiko Euskal Antzerki topaketen inguruan, astero lan bat baino gehiago daude. Gaur Azpeitian atxaldeko 7etan Harri Horriar eta bihar ostirala Elorrioko Arriola antzokian egongo dira. Maria Goirizelaiak zuzendu zuen eta gainera uste dut atzo atera zela Centro Dramático Nazionalek emango diola aukera beste 3 zuzendarirekin batera, bertan lanean aritzeko datornik urtean, beraz Maria topera dabil. Max Arietarako hautagaia ere izan zen, eta hori guztia, Altxasuren zuzendaria ere bera da. Ama Alu Lur, honi buruz ere aritu izan gara, sorgin baten ametsak lana Ordiziko herri antzokian gaur, atxaldeko 7etan. Oraindik denbora duzue joan nahi izan ezkeo, hauetara joateko. Sueños da meiga. Hori ikasi genuen, Ama Alu Lurren. Bai. Amua, Endaiako Medizola kulturgunean. Hori ikasi genula eta earkia faldu genula ondoren. Bai, egia da. Nio, oso ondo. Ara, errepikatu beharreko zerbait. Bueno, baina gure kontu personalak ez ditugu hemen aterako, Boiurien atiro joan ginen Ama Lulur ikustea, eta bukatu genuen earkia faltzen, eta oienak idatze zulako, beste pixamo eskortu ginen. Oienak ez zuelko likeaten, eta txintxo eman ginduen etxe. Egia da. Nik eraman zintuzte da? Moskortzen, ez da bit, baina... Bai. Guztua ginen. Erki asko, bai. Bueno, venga, ezki aliatuko, guazen aurrera. Ez. Orduan esan bezala, Amua Endaiako Medizolan kulturgunean atxaleko 8:30. Dantza ikuskizunak. Le Nuit Barbar, Gasteizko Printzipal antzokian gaur 7:30, bidaia oniriko bat antzestuko dute herri barbaro ahaztuei omenaldia egiteko. Eta beste dantza ikuskizun bat, eta izenburu asko gustatzen zait, Habrá que ponerse cachas. Bilboko Santiago plazan izango da gaur atxaldeko 8etan, eta dantza inklusiboko ikuskizuna da. Ez gaitasunak dituzten eta ez dituzten dantzariak berdinak dira mugimendua sortzean. Eta horren inguruan arituko da Mailis Arrabit zuzendari honen lan hau. Biharko, ostirala, gauza gehiago. Nola heldu gara honetara? Hau ere historia, kuriosoa. Zumarragako Zelai Arizti aretoan izango da atxaldeko 7etan, eta honen inguruan arituko dira, adiskidetasunaren kodearen inguruan. Zein da bertako legerik garrantzitsuena, baino ezin zarela zure adiskide baten oiaz maitemindu. Eta alako zerbait gertatuko zaio, antzeslanean aterako den gizonari, bere exaren... Zura adiskide baten bikote oiaz edo ezin zara. Hori da, ezin zara, maitemindu esto. Não precisa mudar, vou me adaptar ao seu jeito, seus costumes, seus defeitos, seus ciúmes, suas caras, pra que mudá-las? Não precisa mudar, vou saber fazer o seu jogo, saber tudo do seu gosto, sem deixar nenhuma mágoa, sem cobrar nada. Beret? Norentzat zer, nola? Bai, etenaldi bat egon demen, ze pasada. Gure laborategiko atarian pertsona bat zegon, eta ekarrizkigu pastelak eta gauzak eta... Baina zerbaitengatik? Zerbait ospatzen nahi? Zure bat betetzea da? Ez. Baina, zure bizitza ospatu behar da, beti. Oixe! Baina gero zu presa zeneukan, ez? Ordungu hemen txigelituko gea. Earki, Zondo. Jarraitingo deu. Bai, ostirala, Biba Boy, Dario Fo eta Franka Rame akorduan. Irakurketa dramatizatua egingo dute Mikel Martinez eta Irati Agirre Azkuenagak. Irakurketa honetan testu ezberdinak egongo dira, eta Franka eta Dario Fo senarremazteak ziren, eta gai politikoak lantzen zituzten batez ere, era satirikoan, eta pixka bat horre egongo dira 5 irakurketa testu. Beste lan bat, atzerrian Lurra Garratz, Galdakaoko Torrezabal kulturetxean. Erik eta Uin, hemen izan genituen beraiek ere. Elgoibarren 8:30. Lurrun minez hemen ere sauna batera joango gara, gaur pelikula aritu gara saunari buruz, antzeslan honetan, sauna batera, eta Azpeitin izango da hau ere, Soreasun, atxaleko 7etan. Estreinaldia, agurra, izan genituen, beraz ez dugu asko hitz egingo gai honi buruz ere. Zumaian egingo dute estreinaldia, arratsaldeko 7etan, Kandido Uranga eta Inigo Gastesik, eta Agurtzan Intxaurraga izan da zuzendari. Beste lan bat, eta hau politxe iritu zait izena eta kartela. Oiana. Oiana.
10 urtetik gorakoentza da, eta kartela oso politia iritu zai, Barbara Arribas agertzen da, bera bakarrik, eta atzetikola irudikatzen da oian moduko bat, zuaitzak, eta gogorarazi dit pixkat, Rosalén eta Olat Salvadorren bideoklipa, azkena, irudi politoietan, basoko irudietan, pixka bat, eta fusio hori bere aurpegiarekin. Hemen jarriko izut, guantxo jarriko izut. Akaso orain esango duzu, ez da politia? Bai, baina oso ondo, konparaketa oso nahi indezu. Bada pixka bat Olatz eta Rosalenen estilokoa? Ba, kopiatu egin diete, Oiana eta Barbarari. Bai. Ui! Ez dakigu, dio. Bueno, Oiana ikusteko aukera izango duzue, Miarritzen atxaldeko 7:00. Eta dantza ikuskizun bat, Node konpainiaren 3 pieza ikusgai egongo dira, emakumeak, haut eta leiozikin zeru garbi. Eta ez dut jarri non? Aztu intzait! Ama, askar biratuko dugu. Venga. Zuk segio, Oiana, nikoen begiratu bet. Bai, ama. Larun baterako proposamen gehiago. Joan den astean egin zuten estreinaldia 31ean, Azpeitin, eta datorren astean izango ditugu hemen gonbidatu. 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi. Deban izango dira larumatean atxaldeko 7:30. Zuaitz Gurrutxaga futbolistok lanarekin uharten egongo da larumatean 7:00 eta dantza pixka bat. Kreakzion Iruñean, museoan, askotan aipatu izan dugu Iruñako museoa, eta bertan ikuskizun ezberdinak egiten dira, batez ere dantzakoak, atxaldeko 7:30 Iratxe Ansa eta Igor Bakovitxek sortutako lan bat izango da, baina ez dira beraiek izango protagonistak bakarrik, baizik eta dantzari ez profesionalekin egin duten proiektu bat erakutsiko dute. Orduan asketa izango da, ez profesionala bakarrik. Barkatu, esan duzu, ez dakizula 3 hitzetan nundan? Ez dut gogoratzen. Tolosan. Horregatik ez du jarri. Uste dut esan nola ba, eta begira. Tolosaneko Leidor aretoan. Bai. Oiana, errespetu bat gure herri maiteari, mesedez. Oi. Barkatu. Alkate andereñoa. Bidean da. Kampaina egiten hasia da. Bai, ez da. Nabaritu dut. Bueno, dantza gehiago, Nuilla atxaldeko 8:00 errenteriko leku honan ikusgai izango da, eta gero Javier Arozena eta Elida Dortaren lan batzuk ikusgai egongo dira 6:00 eta igandean 7:00 La Fundizionen. Eta dantza pieza ezberdinak egingo dituzte, bai larumatean, eta baita igandean ere, eta nahasten dute dantza, arkitektura, performantza, pixkat denetari. Kanariarrak dira beraiek. Eta argazkiak eta hola nahiko performatiboak dirudite. Kanariarrak, baino jatorriz, Arozena hori... Bai, egia esan horretik behiratu nuen, baina Kanariarrak jartzen zuen. Bai, izango dira. Iganderako, Txanogorritxitik 8:00. Astigarragan, hori ere pentsatu nuen, joan gaitezke. Egizu ikusi nola aurreko asteburuan Madrilen? Gaztelerazko bertsioa, ez, ari dira Figaro antzokian egiten, de Caperucita Loba en solo 6 tíos. Eta zemoz? Oso ona. Baina euskeraz ez duz ikusi? Ez dut ikusi. Etxeko lana. Baina obra bera da? Bai. Esango nuke gazteleraz dela originala, eta hori da, eta hemen egin zutela egokitzapena dula urte terdi edo. Eta egia da geldik egontzela ikuskizuna hau ez zuten asko mugitu, baina orain berriz ere hasi da, eta orain dituzte emanaldi gehienak. Bai. Gehiago, eta hori oso polita, azaroaren 7:00 abenduaren 26:00 antzerkia eta txokolatea zikloa ospatuko da Laudion. Eta pixka bat asmoa da, Aiaralde inguru horretan antzerkia kontsumitzeko ohitura gutxi omen dago, eta euskarazkoa kontsumitzeko are gutxiago, eta nahi dute, pixka bat txokolatearen ideia horrekin, eta solasaldiak izango dira ikuskizunen ondoren, pixka bat hori bultzatu edo. Eta lehenengo lana izango da, igandean 6:00 erresistentzia arazo fisikoa da. Eta beste data batzuetan, beste lan batzuk izango dira, baina oso politia ondoren solasaldia egiteko aukera dagoelako, baina txokolate goxo batekin aldamenean. Ziona. Bai, kafea ez dakit egongoen inigo, baina txokolatea, bai. Bueno, ni txokolaterekin emoldatzen. Osan da. Lan gehiago, Aspects and Room, Bilboko Campus Eliseos antzokian, ordutegia oraindik zehazteke dago eta dantza ikuskizuna da. Almudena Perezen konpainiarena. Beste bat, Lucia Lakarra eta Matthew Goldin.
In the Still of the Night. Arriaga Antzokian izango dira igandean, atxaldeko 7:00. Eta hauek klasikoa egiten dute batez ere, eta dantza purua eta hausnarketa sinematografikoa izango da. Eta zinemako lan klasikoak ikusiko omen dira. Lan berezia izan daiteke Ghost eta Gris aipatzen dira, eta argazkian uste dut Ghosteko momentu hori irudikatzen dute hor elkartzen ziren momentua eta hori guztia. Eta bueno, seguraski dantzari bikain hauekin lana ere alakoxea izango da. Eta beste dantza ikuskizun bat, Idibegi, Bilabonan 7:30, eta hau da Larrua proiektuarena, Gasteizko talde honena, eta beraz, hortxe, proposamen batzuk. Ez dira, gutxi aste burua intentsitate handiekin bizita ere laurden bat edo ikusteko aukera izango duzu. Baina aste batean bat, urrengoan bestea, azkenean usatzen jutentzea. Eta zuen herritik pasatzen dira, ondokotik, pixka mugitzen zarete, Euskal Herria ezagutzen joan, Euskal Estena ezagutzen joan, denetarik egin daiteke. Baina guk Euskal Estenako protagonista bat aurkeztu behar dizuegu segituan. Itziar Alkain Ibarguren, aktore eta sortzailea, lasarte horia. Antzerkia gustuko izanik, Donostiako Arte Eszenikoen Eskolan interpretazio ikasketak jaso zituen. Bere ikasteko grinak jarraitzeko Bartzelonara ere joan zen, eta bertako Unibertsitate Autonomikoan haur eta gazte literaturako masterra amaitu eta arte eszenikoei loturiko formakuntza eta ikastaroak jaso zituen. Horrela, Arthaus Berlin, Training and Research Center for Theater and Performance, edo Dramaturgia eta Sorkuntza Eszenikorako Escuela Internacional del Gesto eskolan aritu da. Profesionalki, ene bada badu ikuskizunean, Berria telebista bezalako ikusentzunezko proiektuetan, Galtzagorrin edota irakasle gisa ere aritu da. 2019an Formol laborategia sortu zuen Mikel Ibarguren eta Edurne Azkaraterekin batera beka ezberdinei esker. Euren helburua egungo euskal kulturak planteatzen dituen hainbat erronkei heltzea izan da. Hala nola, gazteriari buruzko hausnarketa burutu, euren belaunaldiari ahotsa eman, antzerki garaikidean barneratu eta poetika eta estetika berriak aztertzea besteak beste. Laborategia sortu eta zurrunbilo jaialdian parte hartzera zijoazela, konfinamenduak batera harrapatu zituen eta itxierak ez zituen geldiarazi. Garai horrek beste hainbat lan egiteko aukera eman zien. Adibidez, egitasmoko 3 kide bakarrak izanik, papeleoa lan handia zen, eta hori egiteko aprobetxatu zuten. Ordutik, lan ezberdinetan murgildurik aritu dira, eta maketa antzerki pieza laburra sortu dute. Baina beste hainbat egitasmotan aritu ondoren, orain, beraien lehen antzezlanaren estreinaldia hurbildute. Album. Gaurkoan, Intza gurean izango dugu lan interesgarri honi buruz aritzeko, eta baita momenturen batean, oholtzan berarekin batera egongo den beste aktorea ere, Mikel Ibarguren. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Intza Alkain Ibarguren. Kaixo. Txaldeon. Kaixo, txaldeon. Gaur saio hontan ez da gizar dugun, baino goiurik lehen Matxalen Abasolori Maialen Abatxolo ditu dio. Bai. Gaur oiana ez da konturature egin. Intzari itziar ditu diozula ziren. Etzea lehenengua, Benetan? Aiba! Aldin gaina gertatzen naiz. Aina, hasieran gaina. Bai? Baina, gainera oso kuriosa da, zek idoian Intza Alkain dago idatzita. Aste guztian dago, Intza dator, Intza gora, Intza bera, da repente, Itziar Alkain dago. Markatu, Intza, baina ez kontratu da ingaina, Baina, azken aldin askok itziar da izan. Pertsona irain bat, indarko ez du itziarrena, edo edor dago baten bat. Bueno, Intza, hemen aurreneko galdera. Galdera metafisikoa, serioa eta sakona. Kafezalea zara bai ala ez? Bai, oso. Gauza desan bizuete. Hau da,
Zea, marabila bat. Bai, ze, hemen intza gertatzen dago zabat, saio honek bigarren kafe izena du, tarte honek arte eszenikoen jendea protagonista zaituen tarte honek kafe hutsa, eta badauzkatu honetan hemen bidaikide, Oiana eta Goiuri da biek kaferik hartzen ez dutenak. Oiana, kafezale ez diren 4 pertsona behar ditugu urrengo saioetan. Eta estadistika egiten dugu intza, eta kafezaleok irabazten goaz, arte eszenikoen tarte horten ni sartzen naiz, saioko kide bezala, pixkat kafezale bezala, eta irabazten goaz, baina... Ondo, egia da, baina pila guztia ez da, baina... Bai, tamainan. Aski, tamainan. Askore ezin dut hartu, baina, bueno. Eta entzule batek dio, ni hemen bat gora kakaoa eta txokolatea. Oso ondo! Zuetxeako hartako Ai, eta algarroba eta hoi dena. Algarroba hutsa oso goxoa dare bai. Bueno, nik galdera metafisiko eginda, Oienak jarraituko du serioak egiten. Bueno, intza. Aipatu dut Formol laborategia sortu zenutela 2019an, okerrezpanago urte horretan Aulestin elkarrekin egon zineten Mikel, Edurne eta zu, eta hor zehoze sentitu zenuten edo ikusi zenuten garbi zerbaitin behar zenutela. Nola sortu zen hau? Bai, aspaldi gertatu zain ja, baino... Bai, Aulestin antolatzen ditu arte dramak topaketak, eta bertan dago aukera antzeslanak ikusteko elkarrekin entrenatzeko, eta sortzen dan giro hortan, ez bakarrik hori ikusi, entrenatu baita ere itzein, ez? Antzerkiari buruz orokorrian. Eta itzeite hortan kontuatu ginen, justu hiruok, zerbait iteko gogoa genula, zerbait egin, estenikoki, zerbait zakit, ez? Ez genegin zer egin nahi genuen, baino elkarrekin zerbait egin nahi genula. Eta horra ginen biltzen, eta justo kontuatu ginen igual oizala gaia edo. Kontatu nahi genula, zerbait egin nahi genula edo. Hor topatu genuen. Eta pandemiak harrapatu zintuzten, gaina uste dut elkarrekin zeundetela, itxiera hori komunikatu zenean edo, baina gero bakoitza bere etxean egon zala. Ez zintuzten gelditu horrek, ze izan zitekeen, akaso justu orain, ez? Eta nola aurre egin honi. Baina, atera zenuten eta aprobetxatu zenuten nik esan dudan bezala uste dut, beste lan mota bat egiteko ere, ez? Bai, beharrezkoa zan ere bai. Justu hori gaunden, tabakalerako sormen espazioan, lehenengo pieza labur hori sortzen zurrunbilo jaialdia eman bar genulako, eta hortxe harrapatu gintun, da esan genuen, material bat badak hau, material eszenikoa, baina gerta ezaigu, papeleo kontu hori ez, eta hortxe diru laguntzak eskatzen, beharrezkoa bai izateana gero hori dena material guzti hori amateko aurrea, eta hori aprobetxatu genuen eta laguntza jaso genitun. Orduan, baliatu genuen tarte hori aurrea iteko. Eta maketa pieza, aipatu duzuzuk, konta iguzu pixka bat zertzen, uste dut Mikel eta zu zineten bertan antzesle? Bai, berez, work in progress bezala aurkeztu genuen. Ze izan zen, materiala sortzen hasi ginen, helbururi gabe ez eringo dugu honekin, ez dakigu pieza labur bat izangoan, antzeslan, antzokiko obra luze bat izangoan, ezken egin. Orduan, lehenengo sortu genuen material horrekin aukera emantziguten hori zurrunbilo jaialdian tartetxo batean aurkezteko. Orain arte indako lana. Horta horri deitu genion maketa. Horri. Baina, karo, gero pandemiaren ondoren berriz bildu ginean eta materialai forma ematen hasi ginean horrek eaman du album sortzea, ez? Maketatik albumera edo. Begira, musika talde bat ezela. Oida. Bai. Akaso musika ere hortxe duzu, eh? Bai, musika garrantzia handia daka. Nei gabere ustet izan da, musikak hartu du, antzeslanian protagonismoa handia, eta batez ere, hori ez, generazionalak, gure belaunaldiko musikak. Esan dezaket, Caribe Mixek protagonismo handia. Bueno, temazo! Caribe Mixen denak temazo hazian. Bai, bat abestean atzetik, ez? Bai, ala, bai. Segura. Ui, nigo miratzen dugu esan ez ezela barkatu. Bomba, eta... Oso ondo, postak eta hogeita malo, bai, naiz irratian zarete. Hau, bigarren kafea da, bai. Ondo izate. Entzule, bai, ondo izate, zueke bai. Bueno, laizter jungo gea albumen barneratze, baina nik usteet aurretik beste galdera metafisiko batzuk ere baditugula, ez da? Gertatzen da goza bat intzamen. Saio hau
maldan bera doa. Batez ere tarte hau. Ai. Aizeate pixka reskatatzen. Kafezaleok, zeka, pasatzen zan, de repente, hemen etorri arte zenikotak honora, ez kafea, eski gaizkiteit, eski ez da gize, eski bla bla bla, eski bestia, eta gauza gaizki. Baina beste gauzat gertatzen da, hasi ginen, protagonistak bata bestearekin lotzen galdera baten bitartez. Beraz, aste batetik bestera, galdera bate uzten dezu, eta zuri ere oienak eskatuko dizu datorren asterako. Baina, badakizuen norden gonbidatua, eta beraz, egin dezakezue, gonbidatu horrei zuzendutako galdera bat. Esango dizu gero, zula sai denbora izango dizu. Kontua da, badirela 3 aste, Mikel Urdangarinen kantuan bezalaxe, satelite batek, asko maite duen satelite batek, galdera egiterakoan gastronomiarekin lotu zuela, eta orduzkeroztik, galdera guztik badute ez da gizergatik normalan etzan horrela galdetzen zuten haizu bai pixkate personai bate lantzerakoan edo dantza koreografia batekin ez hauxe galdetu digute zuretzako. Txitxarrua ala berdela. Ara. Txitxarrua ala berdela. Hortxe. Aukera zaila etzaiktelako asko gustatzen ez bat ez bestia. Beira. Bueno, hori gertaziteken. Jakina, bai. Ez dakit. Gaina aukeratzeko txarra naiz, Geo, antzeslanian horrek ez baka. Zuzertzea, faltzea jun eta ordula orden bat karte bidea ondagio esaten oitakoa, bueno, postraia bauketzen. Oida, gaina, bai, postria beti, lehenengo gauza postria beti. Nire bai. Nire olako xea naiz. Bai, bueno, txitxarrua esangoet. Venga, txitxarrua. Vale, badaude bestelakoak, jatearekin loturarik ez daukatenak. Adibidez, hau. Uarte bakarti batera joan barko bazenu, ze emango zenuke. Gauza bakar bat. Oso zaila da. Oso zaila da. Gauza bakarra izan behar du. Bai. Eutziko izu pentsatzen entrevistantzea, zula sai. Gehiago daude, ez? Hau erraxago da. Ikusle, ala holtza gainean. Oire zaila, Bueno, baten erantzun barrok ezu, Holtza gainean, esan barroko, bai. Venga, eta beste bat ere bota digu. Zein atire galderak? Dorreta horreta Bizkaia. Hori, dorreta gontzan, aztutan edan ja. Entzumena, ala ikusmena. Ba, ikusmena, esangoet. Ze gor xamarra naiz eta orduan ja molda... Zer? Eta orduan ikusmena asko erabiltzaten zerbait da, ez? Ja, gorra izan da pixkat da. Vale, 22 minutu arratsaldeko 6etara bitartean. Tarte horretan zurekin hariko gara galdera asko dauzkagu. Eta bestela, gauza inozetaz hitz egiteko gaitasuna ere konturatuko zeinan badaukagu. 22 minutu dauzkazu, irla batera zera emango zenuken, pentsatzen joateko. Eta bi gauza batera egiteko, alegia, galderak erantzun, eta pentsatzen aritzeko bitartean. Ez, bueno, lan honetan aritu ginen da zu bitartean, isla batera esango nuken. Larrialdi bat izango bazan, ikusiko zuen, ja hilko nintzan, ez. Baina baditugu aldera serioagoak zuretzat ere, bai. Bai, oso serioak, adibidez, entzule batek dio, Twitch edo TikTok. Begira ze serioa galdera. Begira. Claro, es que hoy ya zeta belaunaldia. Claro. Es que hoy ya está Caribe Mix, hoy ya da guazen. Baina, nik Twitch esango nuke, Twitch. Hola, Begira. tier list eta holako gauza egiteko. Oso ondo. Twitch oso ondo aukeratua, ze momentu honetan Twitchen gaude. Begira. Ba, begira, gero Arkakusok esan du broma zela ez galdetzeko, ba, Arkakuso ja galdetu dio. Arkakuso, hemen bromak hola ez egiten, guk zer gauza oso serio hartzen. Ia dena, gauza serioak akaso ez baino. Baina beste guztia bai. Eta orain bai oiana galdera serioa. Bai, bueno, ez, aipatu dugu, album, hortxe geratu gara, azaroaren 11an estrenatuko duzue Azpeitin, esan dugu Azpeiti topera da bilela. 7etan, urrengo osteguna da, okerrezpanago. Bai. Kontatu, pixka bat, nondik sortu zen album, aipatu duzu maketa pixka bat, baina nola bihurtu da? Bai, bueno, albumen oinarrian nik uste hoi da, hola, galdera hoi dala, zer nahi deun kontatu, belaunaldi bezala. Belaunaldi hitzak daka protagonismo handia album antzez lanian, eta lanean zehar, edo, antzez lanean zehar, nik uste galdera horri erantzuten dieula. Zer dakagu kontatzeko, zer esateko, belaunaldi bezala. Uste dut, formolen sorrerako ezaugarrietako bat ere badela, edo obra honena, zuen belaunaldiaren
inguruan hitz egin nahi izatea, eta akaso ez duzuela sentitu orain arte gauza asko zeuden izuen, izan daiteke euskal kulturan akaso pixkat, zerbait falta zela uste zenuten zuen belaunaldiari begira? Bai, guk ikuste genuen igual, edo gure beharretako bat zan, ez? Gure ahotsa eramatea holtza gainera, eta baita ere gure belaunaldiko gaitegia ikustea holtza gainean. Bai, belaunaldiko gaiak, eta gure kezkak, eta gure zalantzak, ez dakit, bai. Eta ze galdera, dibidez, edo kezka dituzu? Zer gean, nor gean. Identitate hori, ez da? Bai, identitatea, eta gauza kuriosoa, evoluzionatzen jundan enean, galdera gehiago etorri zaizkigu, eta baino galdera edo zerbait atea zitzaiguna zen, iruitze zaigula, album beha dala gure belaunaldiari omenaldi bat, ite diogula, ez? Oendik ez da hil gure belaunaldia, hor dago, baina behar bat dakagula bezala, omenaldi bat iteko. Ez que omenaldiak biziri gaudenen bitartan inbardia. Horrela, ospakizunak horrela it? Ospakizuna, ikusten ari zeate albumaren trailerra. Piztina horta, baina ze planazo horre bukatuzun, Jesucristo nahiakin urrengo bizian. Hombre. Ari ginen entzuten numa. Baie. Leno esan de Caribe Mix, baino euskal musikak ere badaka bere lekua, adiez, Hemendikat. Justu, Arkakuxok aipatu du Caribe Mix ondo, baino Hemendikat hobeto. Gaur entzun dugu Hemendikat. Gaur entzun dugu. Bai, hori da. Hemen egoki barde. Naia dance. Bueno, desbarrea, Oain gaina diez, bertxio elektronikoen David Guettak edo ez dakitzenek indu abestionen bertxio. Mateu, erreferentzia guzti horiek. Eta honena noiz ingo dute. Trailerari begira ere badago olako omenaldi bat retroari, ez dakit VHS edo 14 milimetroari, ez dakit. Txandalak, badago. Gaina, hori kurios, gure hasi gineanen omenaldi hau iten edo, esatezu ingurura behidatzezu eta badator berriro, ez? Laroi, tamarreko amarkadako, ja, 2000ko gauzak berriz haidia azaleratzen edo ez dakit. Eta hoxe gertatzen nahi dela emateu. Holtzan bi aktore ongo zarete, Zuta Mikel, eta bi pertsonaia daude, kaskodun sujetua eta motxiladun subjektua. Bai, berez Mikel eta Intzagea, holtza gainean daudenak. Bai, azkenen guretik itzein nahi deunez, gugea itzeiten nahi ganak. Ez dia hola oso pertsona eraikiak edo ez, baina bai, berez jantzitegian ala dijua, Mikelek motxila bat dakat, nik kasko bat daukat, eta, esan nahi, edo irakurketa asko indaitezke horrekin, baina motxila adibidez ere bada oso protagonista gure antzezlanian. Ez dakit, iragana, izan daitekena, gainontzeko belaunaldiak, berez guk irakurketa asko iteitugu hor, baina ikusleak ere alaxe ingo du, ezta? Igual. Bere motxilan harakatu barko, edo ez dakit, edo agian. Bai. Hausartu inbar, hori harakatzeko. Batzutan beldurra mateo. Uste duzuentzat ere oso garrantzitsua dela saretzea, ez? Eta beste jende eta sortzaile batzuekin lan egitea. Okerrezpanago, proiektu honetan ere jende ezberdinarekin lan egin duzu. Adibidez, dramaturgian, zuez gain, Itu banda ere aritu da. Bai, guk horren genuna da, Itu bandak aterazun fanzine bat edo, ja duela desente urte batzuk, eta hori irakurtzen, materiala topatzenetan, sormen prozesuan, bertan testu batzuk irakurri genitun, geratu ginala oso identifikatuta horrekin, eta esan genien, zuen testu hauek, esan nahi pila kate guretzako eta erabiliko ditugu eta hortik sortuko deu eta prozesuan zehar presente ongo dia eta alaxe izan zen, beraiek sortutako lan batetik gu gero tiraka ba. Ez duzu beraiekin zuzenean lan egin kasu honetan adibidez? Itu bandako kideren batekin edo bai gero testu batekin bereziki lanian eta ibiligea, baino gehiago izan da hori beraiek sortutako
lan batetikan tiraka indako materiala edo, bai. Taldekiden artean ere agertzen da Metro Kuadroka, bai. Miriam Ubanet argiztapenean, konta iguzu pixka bat zer den bakoitzak egin duena, bueno, Miriamek egindakoa uste dut argi dagoela, baina... Bueno, Metro Kuadroka hasiera-hasieratik biliadorekin Oier eta Javi eta hasiera-hasieratik behaiek izan ditugu bide lagun. Gainea, ez dakit, prozesu luzia izan da 2 urte pandemia tarteko guk zalantzaz beteta gure lehen proiektua, pixkat galduta. Eta behaiek beti ondia bereziki indigute laguntza, ondoan animoak ematen, aurrea, gure ideia guztiak auspotzen ibili dia denbo guztin. Eta hori beharrezkoa izan da gutzako, ez? Nik esate, aita txitoak dira edo, baina bide lagunak izan dira, bereziki, bai. Eta, Miriamek argiztapena, Miriam eta Anak, Anitak argiztapenan diseinua indute, gu gaudela marabila eta argiakin, ze dramaturgia induten da, ze, kriston lana. Argiak daka ere protagonismoa handia. Lan askotan, hemen gonbidatuak askorekin aritu garenean askok esan dute, ez? Askotan argia ere 3. protagonista bat izan daitekela, ze garrantzia daukan horrek. Bai. Eta kartela, goiuru, ea jar dezakezun zen, askin nola itentzan hori. Kartela oso berexia da, ez? Eta nahiko nuke kontatzea, zergatik edo nola, pixka retropuntu hori, eta esaldia, zer egiten du ostruka batek, arrainontzi baten barruan. Hori da kartelen agertzen den esaldia. Bai. Kontatu daiteke edo jakin daiteke pixka bat nondik datorren edo kartelari buruz zerbait? Bai, hori da, kartelian agertzen gea Mikel Dabiok, Barbiken, itxurako zerbait ere ikusten da kartelean, da piztina batean. Baina, berez ideia da guk estenografian badaukau arrainontzi bat, eta hori ez, galdera da, zer egiten du ostruka batek arrainontzi baten barruan da. Kutxek edo arrainontziek edo beste irudi oso garrantzitsu bat da gure antzeslanean, eta nola gordetze gea kutxa horietan, edo nola bizi gea kutxa horietan, eta kutxatik irten eta sartu eta badauka bere esanaia horrek edo ezakit. Eta ostrukak ere protagonismo handia dakatela esango dut, ezte? Argi dago, jun bar dala ikustera, jakiteko eta pieza guztia bere lekutxoan jartzeko, ez? Bai, pixkat album horregatik ere da. Album bat bezalako antzeslana da, ez? Baditu irudiak dituzu, testuak, ez dakit, gero zuk horiek horriak pasatu ala edo, montatu edo lotu edo beharko dituzu, baino. Bai. Ondo, gogoratu azaroaren 11, Azpeitin. Eta badituzue data gehiago aurrera begira itxiak dagoeneko, akaso joango gara entzun duzu agenda, beraz joango gara esaten aurrerantzean ere, baina zuk zerbait esan nahi baduzu intza horri buruz? Bai, justu estrenuan ostian, Zornotzan Amorebietan dakau 12an, eta gero ja abenduan Oñati, Lesaka, eta baditugu datatxo batzuk, Instagramen eta jungo gea jartzen, eta horren berri ematen, baino... Guk ere jarraituko dugu hemen horren berri ematen. Eta uste du telefonoan bestaldean, badagoela, lehen aipatu dugu Mikel gurean izango zela, eta hortxe omen dago, ez? Mikel, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Mikel Ibarguren, telefonoaren bestaldean, ezin dugu ikusi, intza ikusten dugun bezalaxe, baina horre badago aukera, esan dugun bezala ez, Juan, eta orduan ikusiko dituzu biak elkarrekin. Hori da. Hor separatuak, bai. Aipatu dugu intzarekin, pixka bat albumen inguruan. Zuk zer esan dezakezu, motxiladun subjektu horri buruz? Entzuten egon, intzak oso ondo azaldu bezala, gauzaztu oso ondo azaldu ditu, orduan, motxiladun subjektuan inguruan, batez ere, lehen aipatu bezala pixka beste kode batzutatikan jodeu, antzezelan honen, iturria bilatzerakoan edola. Eta batez izan dira fikzio kapatzen du eta egiarako tonu bat aurkitzea, ez? Eta egia hori dago Mikel eta Intza, behaien vulnerabilitate guztian estenatoki baten gainean soltatu, eta lortu dut nik ustez bai motxiladun sujetuakin, eta bai kaskon pertsonaiakin ere, Mikel eta Intzan vulnerabilitate bat mostratzea.
eta motxila gauza asko dira, motxila izan da, lehen entzuten egon, hor ituanakin, bueno, ituanan testu pila batera hori ditugula, eta beraiei tiraka ere, batez ere motxila da, bueno, gauza pila badia, baina bai, aurreko generazio guztiek eman dizkiguten ondoendiak eman dizkiguten gauza honak, eta gaur egun guk gazte bezala sentitzen, bueno, mina errua, babesa, gure oskola eta motxila pizkatena. Justo orain entzuten ari nintzela, lehenintzak ere aipatu du Intza eta Mikel zaretela, eta zuen vulnerabilitate hori ere agertzen dira holtzan, zai kasualitatea den, baina maitasunaren itxiera antzeslanean ere, Eneko Sagardoi eta Miren Gaztañaga daude holtzan, eta beraiek ere, Eneko eta Miren dira. Ez dakit horrek pertsonailean edo naturaltasun hortan edo zuen egira gehiago hurbiltzeko aukera eman ote dizuen, beraien kasuan uste dut, bueno, beraiek behar zutela ere, beraien izenak erabili eta sentitu, ez dakit zuen kasuan ere lagungarria izan den egi horretara hurbiltzeko. Bai, nik uste hori argiago zekala hasieratikan Edurnek. Zuzendari lanetan bea ibili da, eta berak hori argi zekan hasieratik, ez? Baina gero guk, bai, nik uste ere bai, zuek esatzen behar bat eukideu guretik hitz egiteko, orduan, bai, gure izenak gugea eta egia kontatu nahi deu. Zer euskorra gean, zer ez, baina gugea. Eta biluzik eta jantzita eta hortxe, bai, orduan. Azkenean da nik uste tautu baita ere ite deuna, bueno, algenitun bi personaia fiktizio sortu, baina sortzen eginan kodetan, sortzen eginan tonotan, eta kontatu nahi genuen eran, osea, bueno, Edurrekin askotan itzen nagundaz, baina egiak asko zerrexago dira, eta lan doblea batzutan estenatoki gainean personaia bat ez eukitze, eta zuzeu izatean niretzat, eta intzanta seguramente igual gure lehenengo aldia izan da behintzat, eta kostatzaigu sinistea hortan ere, kostatzeko, bueno, Mikel gaintzagea estenatokian, eta hor derrepente gelditzean defentsa gabe, zuzeu izaten, eta zuzeu etzen momentu hortan hor aste antes lana pixkat, kiliko lo jartzen. Beraz, bueno, sinceridade ariketa bat iteagoaz baita ere. Bai, egia da erronka bat ere badela, ze horko biluztasuna absolutua da, ez? Zuek zarete hor dauden. Zaudetenak eta askotan esaten da, ez? Antzerkian edo telebistan zineman, pertsonaia bat egiten ari naiz, eta horretan beste naiz, akaso ez, nire lotxa, nire beldurrak eta ezkutatzeko, baina hemen, ez, ni naiz. Bueno, edo hor, bai. Total. Bai. Bai, hain zuzen hori teu biluzte ariketa bat. Holtzen antzeslan hontan eta, bai, gure biluztea, bai. Baina ez zarete antzerkian bakarrik ari, aipatu dugu estreinaldia datorren astean duzuela, baina hainbat solasaldi eta ekintzare egiten dituzu, eta okerrezpanago abenduaren 11an ere, Oien Ederren Gasteizen baduzue solasaldi moduko ba, sortzaile ezberdinak elkartuko dira, batzuek zinemagintzakoak, beste batzuk raparen ingurukoak, eta zuek antzerkigile bezala edo joango zarete. Zer da bertan eskainiko duzuena, zeri buruz hitz egin nahi duzue? Bai, egia formul horregatik bizka laborategi moduko bat ere nik ustere ze, bueno, album da, eta bueno, antzeslana moduan gure itur nagusia eta indar guztiak horrela daude bideratuta, baina bai biltze dela, bai gaztetxekin mediazioak eskaintzen, gure sormen prozesuan inguruko ariketak egiten, generazio berrien gatazkak bilatzen, eta bai Oien Ederren gogea, egon geha oin baitare Euskal Herriko Unibertsitatean, intzatabiok olako klase batzuk ematen, sormenen ere egon gogea, orduan bai dia plaza importanteak guretzat ere, bueno, erakusteko izena egian lana, eta batez ere iatuki guztietan tokatzegu gazteekin lan egitea. Orduan, bueno, horrek ez du ez baita ere, indeun ikuskizuna infantila denik, eta gaztei bakarrez ez nota honik, gezkulzertu batzuk egon dialako iritze zait. Baina, bai da, gaztei, bueno, lehen zuri esan dizugun bezala guantxe, gaztei ere olako bi ustariketa bat egitea, eta gure etiketak eta aurre iritzianak muturren aurrean jartzea, eta horrekin lanketa bat iten astea serio. Adibidez, unibertsitatean esan du, aipatu du Mikel Gontzaretela, Intza, zer da jaso duzuena ikasle hoien gandik? Lehenengo, claro, prozesu, tarte laburra, denbora laburra da, eta bertan da, lehenengo konektatzea zure belaunaldiarekin, batzutan,
hori ez, esate zaigu oso individualista gehala, eta ez orduan lehenengo konektatzea, ze referente komunak dazkau, ze kezka, ze bat nun egiten deun, ez? Eta horrekin konektatzea, eta kostatzen dala, baina, bueno, behin horra konektatuta, talde bezala gero biluzte hori, ez? Baina, bueno, bai, denetatik topatu deu, batzuk oso errez konektatzen dute horrekin, eta batzutan gehiago konektatzen dute gainontzeko belaunaldiekin, behaienakin baino, behaien motxilarekin, mateunez, eta gero topatzen dianen bere belaunaldiko kontuakin, bizkat hori galduta, ez? Bai, zer naiz orduan ni belaunaldi bezala edo, hori ere kontuatu gea, bai. Ariketa hasiten da orduan. Galdera hori erantzuten da. Polita izango zen jarraitzea bide hori, ez da, baina, bueno, egia da batzuetan baztagola ez denborarik, ez alakoik, ez? Bai. Mikel gonbidatu entzuleak, datorren astera, baina ez datorren astera bakarrik, gehiago albumekin eukiko dituzuen emanaldi horietara. Oso, kristan txarra nahi zontan, baina justu hori da motiboa etorri horrez dutelako. Horra fiskoa ikusitatu, egia pila batekin, ez dut esango, bueno, Euskalan zerki gintzak behartula aurra hau, baina liberean esango, behartula ere. Orduan etorri, emanaldi piloa ditugu, eta ondo pasatu, jendea teatzea, aurra esperinan dingen estenan, eta jendea teatzea kriston parrandako goakin, tripan korapilloakin, zerbait zortzeu behintzat barruan. Orduan, tripako korapilloa, hausnarketak, parrandako goa, dantzaiteko goa, txaloiteko goa, eta serio hausnartekoa, eta gauza serioak esateko momentua, hau da, así que ongi etorriak izango zete. Zer gehiago esan, haze gonbitea luzatu duguzun, eta ze gogoa joateko, ez? Mikel, egiten dituzulako zerbitzuak emanaldietara jendea gonbidatzeko, ze nik badauzkat proiektu pare bat, eta igual beharko nuke norbait ura ondo saltzeko. Venga, oso ondo, tratu egin Mikel Ibarguren, mila esker, baita noski zuri ere intza, gaur gurekin izateagatik, zorterik onena, gu hortxe ibilko gara, agenda xorro eta istu hartuta, emanaldi guztien berri emateko, eta gurtu egingo ditugu dagoeneko, Jana? Bai, eskerrik asko, Mikel, plazer bat izan da, eta esan bezala, hain nintzen pentsatzen, akaso ostegunean, justu xamarri biliko gara, baina beste egun baten, jungo naiz ikustea, hori ziur. Eta eskerrik asko intza zuri, ere? Esker, plazer bat, mila esker, agur. Aio. Eta guzegituan bagoaz, baina maitu horretik Izazakurraren zati bat intzaten zungo duzu. Isilik daude harriak, lan berriko lehen singela da Izazakurra, estitxu Pinatxoren lana. Bueno, larun bat honetan orkestuko dute, berako kulturetxean bertan egongo dira salgai sarrerak, astelenetik aurrera ere eskariak egin ditzakeia dagoeneko bertaratu nahi duenak, eta oso lan berezia da, dokumentazio eta ikerketa lan handia, arrazoi politiko, sozial eta erlijioso edo moralengatik, 20. mendean zentsuratuak izan diren hainbat abesti jaso, eta moldatu ditu Estitxu Pinatxok, Mikel Sánchez bere laguntzarekin, eta horrez gain, Arkaitzkan ore izan da, euskarazko itzulpenak egiten. Kantu honetan, hortxe dira Julien Suarez ere trompetan, Garazi Isnaola teklatuetan, Txema Garzes kontrabaxuan, eta Mikel eta Estitxu berak, Mikel bateria eta gitarran, Estitxu ahotxean, gubagoaz, Oiana, datorren ostegunera arte. Nina izen bene hongo. Goiuri, datorren ostegunera arte. Eta zu, Euskal Oñigo. Goiuri, bihar arte. Bihar arte. Hala, eta zuri entzule, plazer baduzu, bihar arratsaleko 4:00 aurrera hementsi izango gara. Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean. Izan ondo. Adio. Keep calm and bigarren kafea.